Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean, Miren Meokirekin egonen gara, bera bastango hondakin teknikaria dugu eta pixka bat konpost organikoaren inguruan solastuko zaigu, horretarako berroetara joanen gara, eta han ere, beste eskuartean beste proiektu bat edo beste deialdi bat martxan jarri dute, jendea konposta egitera bultzatzeko, berak azalduko dizkigu proiektu honen nondik norakoak, eta berroetatik Ultzama aldera salto egingo dugu, eta Ultzaman saioa pensutara bisitetxo bat egingo dugu, bertan Juantxo Alemanekin, albaiterua den Juantxo Alemanekin egonen gara, eta baita ere Ander albaiteruarekin, eta bien artean azalduko digute zertan dabiltzen saioa pensuetan, eta pixko bat, ze produktu eskaintzen dituzten nekazari eta abeltzainentzat. Saioaren hasieran esan bezala, gaurkoan berroetara etorri gara eta ikusiko du zue zertaz etorri garen berroetara, gurekin Miren Meoki dugu, bera badakizue, bastango udalako hondakin teknikaria dugula eta beste nozbait ere berarekin solastuko gara eta gaurkoan Miren, hementxe gaude berroetan, paraje zoragarri honetan, eguraldi ere lagun dugu eta gure atzekaldean ikusten dugu konpost organikoaren eduki ontzi eder batzuk eta egia esan zuek kanpaina beresi bat edo proiektu piloto bat martxan jarri duzue berroetan izen eta zuk azalduko diguzu hobekio zertan datzan. Bai, egunon. Aniztarrekin eta berroetarrekin proba bat iten nahi gara, bai. Helburue da, hondakinen kudeaketa hobetzia, ez? Azkenean nahi dugu bi herri hauetan, ikusi nahi dugu ja posiblea den, guk uste dugu baietz, hemen sortzen den organiko guzie bertan gelditzia. Hondakinen sailkapenan hobetu nahi dugu, eta alde hortatik organiko guzie hemen gelditu, eta kontenedore berdera botatzen duguna murriztu nahi dugu. Benetan gandaiela bakarri birziklagarria ez dena. Egia esan, edukiontzi hauek, hemen herri sarreran ditugu ere, baina edozein biztanleak izan dezake bere etxean ere, ez pixu bat bizi denak ez pixu batean, baizik eta bizi baldin badena baserre edo etxe baten ere, asko behar bat izango dute edukiontzia ere bertan, ez? Bai, konpostadorak, hemen hori organikoan aldeko apostua konposta izan da, ez, baztanen. Eta bai, badaude bi aukera, badago jendeak bere etxean konpostadorea edukitzeko aukera, etxeko konposta egiteko aukera, zuk erran duzun bezala lur zati txiki bat baldin badu aski da, eta bertze aukera da auzo konposta guneak edo konposta kolektiboan iteko gune hauek. Orduen, Anizta berroetan bi aukerak eman ditugu, badaude beren etxean konpostadoreak dituztenak, eta denek badute ere aukera, beren etxean izan nahi ez badute, kontenedoren onduan, konpostadoreak dituzte ere organikoa bertara botatzeko. Eta bi herri hauek pixka bat eredu izan dire, orain arte, ikusita populazioak nora antzun duen gai honekin, ez? Bai, 2014an hasi ginen, lehenagotik hasi zen, baina 2014an egin nuen kanpaina potente bat konpostan inguruen, eta hor erantzun hoberena eman zutenak edo bi herri hauek izan ziren. Anizen alde batetik ia etxe guzietan dute konpostagailuan, ikuste etxe bat o bi diren konpostagailua ez dutenak, eta berroetan ere parte hartze altua izan zen 160 goitikoa, eta horregatik aukeratu ditugu bi herri hauek. Horregatik, herri txikiak direlako, nahiko erresak iruditzen zitzaizkigulako hasteko, eta hauekin egin du saiakera. Orden alde batetik, saiatuko gara organiko guztie bertan gelditzen, eta ez bakarrik denei eskaini dizkiegu konpostadoreak, batu dugu auzo konpost.e, informazioa eskaini diegu bilkurak intugu beraiekin, eta etxez etxeko bisitak intugu baitere, eta alduen hastian ja, kontenedore berdeari, edo arazoak ematen dizkigun kontenedore horri, tapa aldatuko digu. Azkenean, kanpaina honekin egin nahi duguna da, zailtasunak batu gaizki egiten dituenari, eta erreztasunak eman ongi egiten duenari. Konpost organiko honetan, behin denbora pasatuta eta prozedura bat pasa ondotik, horretatzen dut ere etekin bat. Ez, azkenean, gero baliatzen aldute auzotarrek edo herritarrek ere, hortik atatzen den konpostorea pixka bat erdi lurra bihurtua delikan, baratzeran botatzeko, edo lorontzietan, edo... Bai, azkenean da zikloak hemen estia, ez? Gu beti erraten duguna,
Organikoa da, gure zaborren artean, hemen berian, baztanen berian, kudeatzeko aukera ematen dakun bakarra, edo tratatzeko aukera ematen dakun bakarra. Gainerako frakzioak hemendik kanpo atrabar ditugu bai edo bai. Ez dugu hemen ontzien plantarik, ez beira plantarik, baina organikoak bai ematen daku aukera zikloa hemen esteko. Lurretik hartzen dugu noi, berriz ere ongarri bihurtu eta lurrari itzultzen aldigu. Orden, hoi bertzerik ez da egin nahi duguna, oso sinplea da, oso erreza da eta onurak bertzerik ez ezkigu kartzen. Suposatzen dut, iritsiko dela momentua, beteko direla ere, eta pixka bat jarraipena inbartzaio honi ere, ez dakite herri bakoitzen arduradunen bat izanen da, edo zuek pixka bat Baztango udalatik jarraipena ingo zuen? Bai, Baztango udaleko hondakin zerbitzutik, kontratatua dagoen, zaborbilketarako kontratatua dagoen enpresak, zaborbilketa eta kale garbiketa egiten du. Eta beraiek dute ere, jarraipen hori edo mantenimentu hori iteko ardura. Orden, beraiek pasatzen dire puntu guztietatik, kontrol bat eramaten dute, gai idorra eskaintzen dugu, konpostak ere, gai freskorrek ere idorra behar duelako, Orden, erraztasun guztiak maten dire, eta herritarrek ez dute hondakinak bertara bota bertzerikin behar. Osea, da, kontenedore bat gehiago bezala hartzen aldugu. Horregatik erraten dut, ez du inongo zailtasunik, ez dago inongo problemaik, eta erraztasunak ematen saiatzen gara. Eta espero du jendeak erantzutea, eta ongi ateriko balitz, zuen helburua, zabaltzea azkenean, bastan osora ez? Bai, ikusi beharko da, herri bakotxan errealitatea zein den, eta herri bakotxak zertako aukera ematen dakun. Ikusten badugu, eta nahiko argi dugu posible dela, hau bai zabaltzen halko dugu Baztango bertze herri batzuetara. Behar bada herri handienetan, bertze aukera batzu planteatu beharko dire baita ere, baino hau, 15 herrietatik 10 zabaltzen halko zela, pentsatzen dut, bai. Eta bereziki, orain abian patu behar duzue, zarete geratzen, eta beste proiektu bat, edo beste kanpaina bat, ez? Jendeak batean ikusiko dut, baina zuk azalduko duzu ere, ze kanpaina berria da aurkeztu behar duzuena. Bai, erran dugun bezala, hemen konpostan aldeko apostua eginda, ez da kapritxo bat, ez da norbaiti momentu batean okurritu zaion zerbait, azkenean lege batzu erantzutez eta eskaera batzu erantzunez egiten dugu, oroitarazi nahi dut derrigorrezkoa dela hondakinak bereiztea, birziklatzea, eta hoien artean sartzen da organikoa ere. Orduen, bertze kanpaina bat batu dugu martxan, pixket konpostan parte hartzen duten familien kopuru hori handitzeko. Orain goiti-goiti 130 egiten du konposta Baztanen, eta gure helburua da kopuru hori handitzea. Orduen, konpostan parte hartzen duten familiei, bidali diegu eskutitz bat, eta gure proposamena da famili horiek konpostan apuntatuko den bertze famili bat bilatzea, ez? Izan daiztela beraiek lagun bat, barride bat, bertze famili bat animatzen dutenak. Orden, proposamen bat indiegu, eta udalera famili berri bat ekartzen badute, edo norbait animatzen badute konposta egitera, sari bat izanen dute, bai orain arte konposta egiten zuenak, eta bai famili berriek. Orden, animatu jendia hurbiltzera. Hori da. Zuen partetik zuen lana ongi egiten duzue, azkenean guztion esku dago zaintze pixko bat gure inguru giroa, eta azkenean ez da bat ere zaila, eta askotan da ohitura hartzea, ez? Ohitura onak hartzea, ez? Bai, eta ohitzea, eta denen buruan sartzea derrigorrezkoa dela, eta egin behar bat dela, ez dela kapritxo bat, ez dela moda bat, ez dela egin behar dugu, eta denak aplikatu beharko dugu kontua. Saiatuko gara egiten ez duenari pegak batzen, eta egiten duena nolabait saritzen. Oso ongi, eskerrak eman miren, azalpen hauek emategatik, eta azkenean ikusentzuleak erantzun behar du, badakigu erantzungo duela, eta hemendik kanpola da batera, ikusiko du Baztango beste herrietan ere nola dijoan afera. Mila esker da ondo izan. Esker mila zuei. Bigarren atal honetan, Ultzama aldera etorri gara eta Iraizo zen badakizue aspalditxotik
saioa pentsuak kokatzen dela, eta azkenean badakizue azienda duzuenak, pentsu fabrikak beharrezkoa dire, azienda aurrera ateratzeko, eta nire alboan Juantxo Aleman dugu, bera albaiterua, eta saioa pentsuko albaiterua, eta bueno, Juantxo, ja urtea pasatzen direla, eta saioa pentsuak hor jarraitzen duzue atope lanean, eta seinale ona, ez? Azkenean, enpresa batek irauten badu, seinale lan hau egiten duela, ez? Bueno, ala uste dugu benpin, alegainak egiten ditugu, eta bueno, ja laster nik uste 20 urte eginen dituen, ja saioa ireki zela, eta bueno, hasi zen poliki lanean, gero eta kliente gehiagokin, kilo gehiago saltzen, eta ala segitzen du, azken urte hauetan ere, behar bada beste fabrike batzutan murriztu balin bada produzionea bai estatu mailan, bueno, alde guztietan azkenean, azienda asko geldu delakoz, hemen egierteko kilo gehiago eta gehiago klientia sartuz dazi, eta bueno, alderrotai konten gaude bai. Hasi zinetenetik gaur egun arte, aldatu da, ez? Aldatu da pixka bat, nekazaritza eta beltzantza aldatu da, eta aldatu da pixka bat, dan azkenan, ez? Lan egiteko modua, eta pixka bat ikuspegi zabal bat egin bardalan, ez? Bai, bueno, azkenean dene dakigun bezala, beltzainak ere gerota gutxiago dire, kuadrak era handiagokoa, genealean, beti gelditzen da txikiek gelditzen dira, baina horren lehenago eozin herritan, eozin etxetan malimazien bila, gaur egun askotan ez dago kuadrarik ere. Orden, bueno, horrek eramaten zaitu azkenean, bai abeltzainei eta bai guri eramaten dago gero eta profesionalagoak izaten. Alde nobekin alan egiten eta uzten den pixkori ateratzea lehintzen. Bueno, aprobetxatuz bertaratu garela, sartuko gara fabrika barura eta jarraituko dugu bisitatxoarekin. Guazen? Ederki. Juantxorekin egin dugu sarrera, saioa pentsuen atarian, barrura sartu, eta beste albaiteru batekin egin dugu topo, Ander Barros, okerrez baldimanago, Ander zeure hemen zaitugu ez, saioa pentsutan lanean, albaiteru lanetan ere, eta okerrez baldimanago jaia urtea betetzea hemen lanean, ez? Bai, alaxe da, orain dela urte bete eskaz, hasi nintzen hemen, saioan lanean, eta hemen jarraitzen dugu. Saioa pentsuak bere izena esaten duen bezala, pentsu fabrika bat da, pentsu enpresa bat, baina zuen lana ez da bakarrikan pentsuak ekoiztea, zuen zerbitzuak zabalagoa da, ez? Ez egiz ze eskaintzen duzu zuek baserritarrei? Bai, pentsuaz aparte, baditugu mezklak, hor alfalfakin eta juten diren mezkla horiek, eta gero baditugu pentsu mota desberdinak, bai behientzako, aretxendako, ardientzako, azkenean denentzako bai. Olako zonaldetan, badire nekazaritza eta beltzantza aldatzen ari da pixka bat, geroz da ikuilu handiagoak daude, baina badire beste ikuilu batzuk, txikiago direnak edo baserri batzuk, azienda desberdina dutenak, horiek ere pentsuaian barra dute, eta zuek jarraitzen duzue pixoa mantentzen, handientzako lan egiten duzue, baina txikiak ere ez dituzue baztertzen, eta pixkat horientzako badanantzako zerbitzua ematen duzu, ez? Bai, saiatzen gara azkenean guztiei zerbitzu hori ematen, eta alden neurrian behintzat, bai, kuadra oso txikia baldin bada, edo bazuk esan bezala lehenoko baserriak, eta holakotan, azkenean kamioiarekin joatea, ez da izaten, eta hortarako izaten dugu adibidez sakuak, edo holako beste produktuak. Aipatu dituzu, bai pentsuak, bai mezklak, eta, orain dela berriki, orain dela urte pare bat edo martxan jarri zenuten ere, gero ikusiko dugu pixka bat, baina harto kopoak iteko zerbitzu hori, ez? Hori izan duzen pixka bat innovazio edo berrikuntza, ez? Zuentzako? Bai, egia esan nahiko berrikuntza garrantzitsua izan da, produktu ona da, azkenean 2 urte hauetan ikusi dugu oso produktu ona dela, eta oso konten gabiltza bai. Hemen duzue pixoa zuen bulegoak, zuen biltegia, hor ikusten dugu ja pentsua nola ekoizten ari den, eta azkenean, ultzaman zaudete, paraje natural batean, baina, leku estrategikoa da, ez? Gero badakigu gaur egunean, kamioiak da zuen produktuak edozein lekutara iristen aldirela, eta hortan zabiltzate, ez? Pixoa zu hemen zuen kanpamento base esaten den bezala, baina, bai zu eta bai beste lankide batzuk, bai biltzen zarete azkenean Euskal Herri osotik, eta baserritarra zaintzen duzue. Bai, hori, azkenean hemen daukagu kanpamentoa edo esango genuke, eta gero gu azkenean Euskal Herri guztian zehar batea eta bestea kilometrak eginez hortxe ibiltzen gara. Honea, esaten bezala lo justo, etortzen gara. Azkenean horri bili behar da kuadraz kuadra eta
jendearekin egonez. Oso ongi, jarraituko dugu barrurago sartuko gara, ikusten dugu pensua ekoizten ari direla, eta Juantxori galdetuko dugu, nola egiten den prozesu hori. Bazen. Hemen jarraitzen dugu pensu fabrikan, eta, pensu azkenean denok irudia badugu, pensu bat zer den, pensu mota ezberdina diren, normalen granulatuak dugu itxura, baina pensu bat sortzeko edo pensu bat egiteko, behar dire osagai batzuk edo lehengai batzuk, ez? Ezakit nola den prozesu hori? Prozesua azkenean ez da erresa da. Zuk hemen fabrika batean behartuzune da silo haunitz, lehengai guztiak bakotxa banan almazenatzeko, ez? Eta gero behar duzu errota bat, granuladora bat, eta programa bat, hori denan hasietzan. Lehengaiak etortzen dira kamionetan, bai portutik edo bai harto almazenetaik, edo garagar almazenetaik, edo dena, beharra pixket konsumoen arabera, gastatuz bezala. Gaur egun ez dire lehenago egiten ziren, silo handi batzutan behar bada 6 hilabeten dako hartuan sartu. Gaur egun gauzeik ez die egiten. Egiten die behar bada 1.000 kiloko siloak, eta, dituzu horre 1.000 kilo, eta egunero edo egunian 3-4 aldiz behar da ine, etortzen dira kamionak. Orduen kamionei ez ere egiten die, etorriz bezala muestra bat hartu, aztertu, horrei jarri den, gaina hemen horrei egiten dira analisek, jarri den laborategi txiki bat jarri baita, eta horre egiten die lehen gaien sarrera eta hortarako egin denak, eta behin ikusten delaik produktoi ona dela, sartzen da siluetara. Eta siloietaia gero dosifiko egiten da formulan arabera. Juantxo, ikusten dugu hemen zuen bulego honetan, pantaila bat, eta pantaila horretan aztertzen alda azkenean fabrikan egiten duzuen dana, bisualki eta kantitateak ikusten alda, ez? Digitalizatu, informatizatu duzu dana, ez? Bai, gaur egun hemen dena informatizatu dago. Hemen ikusten alden bezala, haude diagrama batean agertzen da momentu bakotxean fabriken zer pasten nahi den, ez? Hemendikan kontrolatzen duzu kamionak nondi deskarga egiten duen, ze silotara bialtzen duzu, bakotxeak hemen ikusten dugu, ogie, hartua, bakotxe badaie bere tokitera, eta gero hemendik pentsua egiten nahi denak gobernatzen du dena. Azkenean, gero, silo bakotxetik momentuten ikusten du zer ari den fabriketzen, ikusten da, silo batetik zenbat kilo erortzen nahi dirin. Taka, dena banan, hemendik agindu eta kontrolatu egiten da fabrikea zer egiten nahi den momentu bakotxean. Gero, hemen, ehotzen nahi delaik eta erroten rendimentuek eta dena kontrolatzen dira. Eta, ikusten alduen bezala, bakotxeak baditu, gero, pentsuaia behin ehotu inez geroztik, badaie bai granulazionera edo bai bere itxoiten duen, gero kamionek kargatzeko esperoan dagoen bertze siluetara, ez? Bakotxean jartzen du zer dago momentu honetan esperoan, eta azkenean gero ikusten da kamionan ze silotak kargatzen den. Dena informatizitu dago. Azkenean, hola ikiten alduzu produktu bat beti kalitateko dena, beti komposizio berakin, eta ez duzu falloik, falloen bat izaten alda, toki uzeten izaten alda fallo bat, baina hau da gauzoiek denak falloik ez izateko, dena kontrolatu egoteko. Gaur egunean hain famatuen trazabilidad, gauzoi dena segide izan daien. Ander, lehen Juantxok azaldu digu pixka bat pensuak ze prozesu eramaten duen, eta azkenean zue kontrolatua duzu dena, baina benetazko kontrolasten da laborategi honetan, ez? Bai, alaxe da, orain dela denboa gutxi jarri den laborategi bada, NIR deitzen da, eta ibiltzen dugu bai lehen gaiak analizatzeko, fabrikara sartzen diren lehen gai guztiak hemendikan pasten dira, ikusteko ados gaudela lehen gai horrekin, eta baita ere gero gure klienteen forrajeak, bai siloak edo alpalpak edo dena delakoak ere hemen analizatzen dira, lan egiteko garaian ziur egoteko ze produkturekin ari garen lanean. Askotan forrajetan variabilidadea handia izan daiteke, eta honek laguntzen digu behintzat askoz gehiago gerturatzen guk lortu nahi dugun hortara. Eta horretaz gain ere, zuek sortzen dituzuen pensu desberdinekin da, hemen baduzue biltegi kozkor bat, legeak esaten du ezakit,
altxatu behar dela muestraren bat, edo zuek ere nahi izaten duzu bazpare jaso muestraren bat. Bai, bai legeak esaten duelako eta bai gure intereserako ere, ez? Azkenean fabrikatik ateratzen den pentsu guztiek baduten muestra bat, hemen atzean dugun, bueno, muestroteka hontan gordetzen dira 3 hilabetez, eta horrek azkenean ziurtasun bat ematen dizu noizbait arazo bat izan bada, behin pentsu hori ja konsumitua denean ere, badaukazu hemen muestra konfirmatzeko hori izan dela, edo, bueno, behintzat arrazoia kateralizateko, ez? Orain jarraituko dugu bisitatxorekin, eta Joantxok pentsuen prozesua azaldu digu, eta badakigu hartokopak ere egiten dituzuela, eta ikusiko dugu zertan dabiltzan, edo nola dijoan makin hori. Osongi. Azkeneko aldian, etorri ginelikan saioa pentsutara, orduntxe martxan patu berria zenuten, hartoen makina beresi hau, hartokopoak edo zuk azalduko diguzu bekio, ze makina den da zer egiten da bertan? Bueno, hau berrikuntza bezala hasi zen orai dela 3 urte izan inentu, 2 urte eta piko, eta azkenean hemen biletu dugune da hartoa bera, gehien bat hartoa egiten da, harto horren almidon horiek animaliendako digestiboeki hobeak izan daitezen, bera aprobetxamentu hobetu daien. Orden azkenean egiten dena da, han gainartan hartoa sartzen da, egosi egiten da, bere denbora bat behar du, egosteko urlurruneikin, behar du urlurrune sartu egosi daienan, eta gero rodillo batzutan pastu egiten da, ure dena xafla bezala matxakatu egiten da, kopoa bera hola agertzen da, eta gero ja idortu, eta ja prest dago animalei jateko. Hasieran berrikuntza bezala izan duzen, eta badirudi merkatuan edo baserritarren artean arrakasta izaten ari duela, eta eskaera gero ez da handiago dela, ez? Bueno, orain momentunten ia atope dago, ez du ia gehiago egiten al, ez dakit gerora behar bada doblatu ginen den linea, baina egierteko orai produktua bai bakarrik saltzen da, igual beitzainen dako, bai pentsuen asie, eta bai orai ardi mezkla guztiek eramaten, denek edo gehienek eramaten dute bere barnean, pikor normaletik aparte, haure barnean badamate. Ander, hemen lehen hasieran aipatu duzu, zuentzako produktu garrantzitsua dela mezklak, ez? Eta gure atzekaldean hemen ikusten dugu mezkla bat, ez dakit zer dela eta hasi zen hola mezklak egiten, edo bazen behar bat, edo nolatan izan duzen dana? Egia esan kuadra txikitan eta askotan ez dago aukera esaten den karro mezklador oitako bat sartzeko, eta azkenean produktu hon bada, ardiak oso ongi jaten dute, asko zobeto aprobetxatzen dute dena, eta fabrikatik eraman alizatea abantaila bada. Hemen nire ezkerralde atzekaldean ikusten dugu mezkladora hemen da, azkenean mezkladora honetan, sartzen da pixka bat, bezeroak nahi duena edo zuek posible duzuena, ez? Ez dakit orokorkin mezklatan ze lehengai materia prima sartzen dire? Mezklak badaude 1000 mezkla. Orduan, badazkagu batzuk esango genuke orokorrak direnak, eta gero, zuk esan bezala, kliente bakoitzak eskatzen diguna, edo behintzak gure aukeren barnean daguna egiten duguna. Eta osagai aldetikan, mezkla gehien bat forrajea, alde hortatik alfalfa eta festuka, eta, beharrezko izango balitz kasuren batean lasto pixkate bai, baina, ez da normalena, eta gero nukleo bat esango genuke, granulatu bat dela, eta gero, bai pikorrean, sartuko genuke kopoak, bai hartoa, algodoia, olua, eta nik uste hortxe, holakoak. Prozesu izaten daia zuek mezkla prestatu, mezkla hori zinta horretatik heldu da, ez? Etortzen da, eta gero ja baserritarrari eraman, ez? Hori da, azkenean badago formula, bertan jartzen duzen bat kilo bota behar den bakoitzetikan, hemen langileek palarekin hartzen dute, lehen gai bakoitza, botatzen dute mezkladoran, bertan dena nasi egiten da, zintan bidez hor erortzen da hor lurrean, eta hori kamioian kargatu eta zuzenean kuadretara. Eta horren helburua, bazkenean zuek nutrizionalki ongi aztertu duzue dieta hori edo bazka hori, eta helburua da, ziendo horrek, alik eta etekin gehien amate, ekoizpen handien amatea, ez? Hori da, alik eta ekoizpen hoberena, eta ardiak alik eta osasuntxuen egotea. Orduan beti saiatzen gara hori pixka begiratzen bi alderdiak, bai ardiak eta baita produkzioa ere.
Zu Ikuiutan ibiltzen zara, eta bueno, azkenean zuk baserritarrekin da tratuan solasean egoten zara, eta beraiek eskertzen dute, ez ezagite orain dela 50 urte, hazin da bazkatzen zen, ongi bazkatzen zen, baina ez gaur egunean diren aukerekin, ez, edo zein baztertekan bazkak hartzen alda, nasketak mezklak egin, eta nutrizionalki, bazka hori badakizu gaur egunean daula ezin hobeto, ez? Bai, gauzak deixente aldatu dira, azkenean lehen aukerak murritzagoak ziren, orain zabaldu egin da aukera, eta bueno, bai, nabaitzen da desberdintasun hori eta aukera zabal hori ere nabari da, bai. Ezagite mezklaok baserri batea edo eramaten delikan, ze iraupena izaten alduen normalean, zenbat denborako izaten dute bertan? Bueno, mezklauek egon daitezke lasaiarrean biru hilabete arte ez da arazorik egoten, baina normalean hilabeterako eskariak hilabetean behin egiten dira, edo behintzat kalkulak horrela egiten dira. Hilabeterako eta gero kuadran arabera, kuadra handiakoa dira, badira kuadrak astean behin joan behar dela kamioia, eta bada kuadrak 20 egunean behin, hilabetean behin, hori aukerako. Dieta ere aldatzen alda, azkenean igual hilabete batean pentsatzen zu mezkla modu batera egitea, eta gero gomendatzen diote hobedula beste zoster bota gehixo, eta abantaila da hori ere, ez? Bai, azkenean jokatzen dugu hori ikusten dugu produkzioaren arabera, etxean diren forrajen arabera, faktoreak milak dira aldatu daitezkenak, eta orduan horren arabera gu ere moldatzen gara hortara. Gure atzekaldean ikusten dugu biomasazko kaldera bat, eta egia esan, Juantxo, ezagit noiztikan duzuen, eta azkenean zertarako erabiltzen duzuen? Azkenean denak batera egin ziren, kopoen fabrika hau eta bertze biomasako kaldera hau. Azkenean lehenik hasi zen lanian gasoilakin bakarrik, urlurrune egiteko, baina ikeragarri garestia zen, eta gasoil pile bat erretzen zen. Orduen erabaki zen pixke behiretzia ze aukera bazauden, eta momentu hartan ezpalakin hasi zen hau. Ezpala erretzen, eta hala segitzen du, izan ditu problematxo batzuk, ez zola inongi funtzionatzen, baina orai atope dabile funtzionatzen, bai. Eta gasoila, ez da egin, amarreteik bat gastatzen da bakarrik. Hor dago kaldera gasoilana bertzakin konektatuik, eta momentu batean ez badu urlurrun aski ematen, fabrikek behar balimo gehiago, orduan gasoilana sartzen da, baina normalian bakarrik egurrekin nahi da, bai. Ez bakarrik hartontzako, baizik eta fabrikako beste prozesu batzuetan ere abiliko duzue, kaldera honek sortzen duen energia, ez? Bai, azkenean urlurrun hau erabiltzen da bai kopuetan, kopa egosteko, hartopikorroi egosteko, eta pentsu granuletetan ere bai. Horre behar du irinek, behar du urlurrunekin hasi, berotu, eta gero pasten da matrize batzuten, estuen eta granulete ateratzen da berzaldetik. Bai. Hemen txari garaia saioa pentsuen bizitatxoa bukatzen, nire alboan bi albaiteruak, eta lehen aipatu dugu urte mordoska baina abeltzainei zerbitzua ematen, eta egia esan haunitz mugitzen zarete, ez? Nahi dut esan saioa pentsutako produktuak, egia esan asko zabaltzen dire, ez? Ni egierteko hemen hasi nintzelaik, orai dela urte mordoska bat, hemen inguroketan, eskualerrien, benpin mugitzen zen gauza, ez? Baino, gero salmentak goratuz joan dire, eta edatuz ere, klientiak etorri die, beste toki batzuteik ere, eta momentu honetan, eskualerritik kanpo ere, bai Frantzialdean iparraldean, bai gorago ere, Po aldera ere bai, zabaldu gara, bai Kantabria aldera, bai Aragon, Soria, Segovia, badie hor jendeak eramaten nahi dienak urruntxa ere, bai. Eta jendeak azken aldian behar bada aurpegi ezaguna ingo zaio, Anderren aurpegia, Ander zubiltzen zara hor esaten den bezala Ikuiuetan, hor pixka bat, azkenean ez da bakarrik hemen produzitzea pentsua edo mezklak, baizik eta baserritarrei lagundu hartzaile eta jakin behar dute zer eskaintzen duzuen, ez? Bai, hori da, horri biltzen gara, pixka komertzialanak egiten, eta baita ere zerbitzu tekniko bat emanez, azkenean, edozein arazo dutela edo bertara jun, beraiekin hitz egin, eta azkenean arazoa konpontzen saiatu edo arazorik ez bada ere, behintzat dena ongi dola ikusi. Tipa nuni biltzen zara, ezakit, Gipuzko aldean edo denetik mugitzen zara? Bai, gehien bat, iparraldean, eta gero Nafare iparraldean, bastan malerreka inguru hortan ibiltzen gara tarteka bueltaka. Eskertzen du, abeltzainak azkenean, bera badaki nola egin behar den lana, baina bazken aferan badaki hor dirua daula jokuan, eta nahi izaten du, asesoratzea ongi, eta erabakia berak ziur hartzea, ez? Bai, hori da, azkenean, ez dakarrik animalien osasunari begira, baita ere alde ekonomikoan, zenbat eta pixkat gauzak dauden bezala gainera orain, zenbat ajustatu joan dena,
hobe beraintzako, eta bueno, zerbitzu hori ere eskertzen dute bai. Tartekazuk egiten dituzu bisitatxoak, edo suertatzen da ere beraiek deitzea ere, ez? Bai, tarteka ere, deitzen digute, eta bertara jun, beraiekin hitz egin, eta kasu bakoitzan eskatzen zaiguna, saiatu egiten edo konpontzen edo dena dela. Dezakete ikusentzulek ikusi gute telebistan orain mugikor zenbaki hau, zenbaki horretara deitu ezkero, problemik gabe ez dezatela konfiantza osoz, eta posible denean lagunduko dizu ez. Bai, lasaitasun osoz deitzeko, eta hori, harrematen jarriko gara, eta bertan izango gara, bertan ikusiko gara. Osongi, ikusi duzue, saioa pentsoak Ultzaman kokatzen da, baina Ultzamatik abitu eta Euskal Herri osotikan eta baita ere beste herrialde batzuetatik mugitzen dire beraien produktuak, 20 urte egitear eta 20 urte lehenbizikoak izanen dire, zatio badirudi urte askotarako egongo zaretela ez, saioa pentso egongo dela lanean, seinale kompetentzia handia da, baina beti duguna, irauten duenak seinale lana ongi egiten duela, eta espero duguna da, horrela jarraitzea, lanean bota fuego, eta azkenean abeltzainak iraun behar du, gu bertako produktuak nahi ditugu, bertako haragia, bertako esnea, eta horretarako behar baldin bada, saioa pentsoaren laguntza, horrela izan dadila. Eskerrik asko bileri, eta ondo izan, beste bat arte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta udazken kolore polita hauekin agurtzen gara. Datorren aste arte, ongi segi.